Ja, baina eske zu ez zaude nerekin gustatuta. Eta ni pila bat gustatuta nago zukin, Xanti. Garbizalea gara, garbi izan behar du. Zuk esan duzu ezagutzen nori aditz zoragarria. Zatzaizki. Natzaio. Polizia linguistikoa. Entzun, arazoa da ni zuri ez natzaizula gustatzen. Eta aldiz, zu niri pilo bat gustatzen zatzaizkit. Zerri hori, zei zara umeari esaten, zerrikeriak? Lasai ama, osea, ez dieten plan de piperrik ulertu. Piperriken erabilera. Datxegit. Baina en plan de. Ze euskera mordoio da hori. Ze inporta zaizu ez euskara egiten duen umeak? Baina, hauek euskeraz ari dira? Herritarren euskararen erabilpenaren arteztasunaren bermatzaileak gara. Joder, ze ondo egiten duzun euskeraz, ez? Ez dizut piperrik ere ulertu. Orduan zaurete pederastak? Ez. Guri zure adineko emakumeak gustatzen zatzaizkigu. Ui, pikarona. Zatzaizkigute. Eso solidaras a todas. Ba, niri ere zuek asko gustatzen Santzaizkigu zuek erekete. Homea, ospa, amatxo soliatuta dago. Bale, pasta ez? Pasta zetako? Pegamentoa erosteko. Ze egiten duzue pegamentoarekin? Esnifatu. Familia desegituratua. Jode, pegamentua esnifatu ez, itxasgarria sudurreratu esan behar da. Edo lekeda sudurretik xurgatu. Oso gaizki egiten du euskeraz, ezta? Nik ez dakiz egin, desesperatuta nago. Etxita edo itxaropena galdurik. Hori ere bai. Bueno, ze eman dizut dirua, ospa? Azkenean bakarrik. Ama, ez zait iristen. Zoaz pegamentoaz nifatzera, pesada! Ai, ez, barkatu. Itxasontzoia sudurrez, ez. Itxasondoa sudurri... Itxaskirria. Itxasgarria, sudurreratzera. Ai, bai. Joder, barkatu, Ez que euskaraz ondo egiten duzuenak superkatxonda jartzen. Zaizkiguzue? Zaizkiguzue. Bueno, zer, trio bat? Barkatu, hirukote bat? Guk nori nork bat egitea deitzen diogu. Eta gainera, garbizaleok asexuatuak gara. Aingerutxoak bezala. Ze pena! Tira. Salbuespen bat egingo dugu. Gora euskara batua! Gora! Gutikan euskara banatua! Garbizaleak gara, Garbi.